aurten izango da Caritas, aurten, konkretamente Caritas. Eta, bueno, igez esaten baterako izin zen, ba, Sahara, Sahara. Eta, bueno, urtero, erabakitzen da, no, zertarako izan da, ez da, hori da. Laugarren urtea da, ja, ekitaldi hau antolatzen dana, eta laugarren eta bosgarren bikaritzako parrokiko elizarrak alkartzen gara Otoitz giroan ba, bakearen alde eskatzeko, eta aurten ba, lema horregaz, bake bidean adiskidetu. Garixuma giroan, hautz egunean, azten gara ba, holan, Otoitz bat zabaltzen dugu parroki guztietan, elizarrei, gero domekatan egiten da Otoitz hau bakearen alde, gero umeek, gaztetxoak eta helduak ere aukera dekie katekesis batzuk lantzeko gai hau, apurtxu eta usnartzeko, gogo eta egiteko.